Pasadan azaran hogeian aurkeztu genuen bigarren edizio Euskaraldian, gehiago gehiagorekin eta gehiagotan lelopian. Eta hain zuzen hori da urtengo edo bigarren edizio honetan nahi duguna, euskeraz gehiagorekin eta gehiagotan. Eta bigarren edizio hau ere bi urteko zikloa izango dugu, 2019an hasi duguna, bai koordinazio korrian eta bai herri batzordetan gure belarri dabiltza asko eta asko lanean. Eta ariketa bea 11 egunekoa baino 15 egunekoa ingo duguna, 2020ko amaieran ingo dugu, azaroan 20an hasi eta abenduan 4 bitartean. Iaz, normalako moduan hartu duen parte Euskaraldian, hau izita belarri prestrezela, eta gutako asko, milaka herritar nahitu ginen hortan. Aurtengoan salto bat eman nahi dugu, beste urratz bat eman nahi dugu, eta loreak aipatzen arikunetan ere ingo dugu ariketa, eta gure helburua izan da taldetako harremanetan ere eragiten hastea. Orduan, aurten entitatei protagonismo gehiago emango dugu. Ariguneak definitu ditugu euskaraz lasai aritzeko gune moduan edo euskaraz modu babestuan aritzeko gune babestu edo erraz moduan. Izena eman uztaila bitarte inalko da, 2020ko uztaila bitarte eta uztailetik aurrera, entitateak hilabete batzuk izan ditu ariketa egira prestatzeko. Honek zer esan nahi du, prestakuntza baliabideak ematea edo girotzea entitatea eta bat. Behin ariketa egin da, 15 egunez, ondoren eskatuko dugu balorazio moko bat iteko entitateari, azken finean aurrera begira zer nolako urratsa mantendu, zer hobetu eta zer gertatu den ikusteko. Eta bueno, guztia egiteko baliabide sorta handi bat eskaini dio entitateen webgunean baita ere, izena ematen duten entitateak intranet edo baliabide kutxa bat izango delako bertan hainbat baliabidekin. Eta gure partetik besteik ez, eskerrik asko etortzeagatik eta jarraituko dugu.